Kaixo lagunok, gu Maialen Sasa Lautade eta Pablo Geda eta gaur ikusi mendiazlean dantzatuko dizuegu. Baina lehenengo informazio pixka bat emango dizuegu, entzuna detaz. Ikusi mendizaleak abesti herrikoia da eta bere konpositorea Sabino López de Gureño izan zen. Hala ere musika talde asko beraien bertsioa egin dituzte. Adibidez, Euskorri taldeak abesti honen bertsioa oso ezaguna egin zuen. Azken aste hauetan dantzen saiatzen egon gara, orain zuen aurrean egingo dugu, eta etxean ikastolan baldin bazaudete gurekin dantzatzera edo abestera animatu zaitezte.